iaz Miss World lehiaketa da, ez? Lehen Miss Mundo zena, han laugarren geratu zinen. Zer zuten, aurreko laurek zuketzen unik? Amaieran iritsi ginen bostak, irabazi genezake. Norbaitek politia edo ederraziala esaten dizunean lotxatzen zea? Bueno, Eta esan dizuten gauzarik politena? Dakigan amonak esango ziren. Aizu, esan diate, zure aita gomendatu zizula honean agentziara etortzea. Espirituan zure burua ikusten dezunean, nola ikusten zea? Pertsonak bi ustez ondo ikusten dutela. Jenteari gustatzen jako bloga bizitatzea, ez? Ikusten dago pertsona normal bat, asko idazten dutzu eskerrak emoten, eskerrik asko moda erakusteagatik 46 tailatik aurrera. Volkswagenerako ere ikusi zaitugu lanian. Beste zen marketarako egin dezu lan? Qatar Airways, Reflex. Zenbat begi izate dituzu begira? Bueno, zapatu normal baten igual 200, 300, baina jai handixetan, 1000 eta piku. Zein da ondo pasatu dezun lana? Zipizape egin unean. Lana ere egiten du heldu bat bezala. Niretzako zen estrategia bat Mexikora joteko. Baina arte entzutetan gauzei kuriosona. Ederrazea, guapoa, guapa. Imaginatu, polita, ederra zara, despanpanantea. Eta bapatean, egun batean, Benettonen iragarki bateko argazkiak atera nahi dizkizutela esaten dizute. Moda aldizkarietan aterako zara. Edo John Paul Gaultierren kolonia berrirako nahi zaituzte oso ederra zarelako. Elena, horrek beste alde bat ere badauka, ze prentsa rosakoek eta askotan gero jarraitzen zaituztete. Zuk alako esperientzia bat izan dezu, ez da? bai, esperientzia horiek izan ditut. Zen azkenean jendea ezagutzen hasten zaizunean zure bizitzaz interesatzen da, ez? Baina nik betianik oso klar izan dut nire bizi pertsonala banatzen, ez?